Maitasun kantua. Irudikatzen duzun panorama guzti honen erdian, jartzen dituzu sare sozialak. Zu zara sare sozialetan aditua, unibertsitate irakaslea, eta zure ikerketa askoren zentroan dauden nerabeak eta gazteak. Nola ulertzen dute beraiek feminismoa? Danatarik dago. Ipiniko nituzke hainbat faktore eragile, ezta? Ulertzeko nerabeak eta nola hurbiltzen dira feminismora eta aniztasunera. Alde batetikan ikusi behar dugu orain telesail asko dituztela. Eta telesail horiek, nire telesailekin konparata, dauzkate, aniztasuna, feminismoa, eta horrek ematen dute da, beste ikuspuntu bat. Ni aurritzen naizenean, adibidez, gela batera, instituto batera, daukaten errealitatea asko ere anitzagoa da nirearekin konparata. Adibidez, identitatearekin konparata, orientazio sexualekin konparata. Daukagun erronka uste dut orain dala, zabaltzen dizkiegula ateak, identifikatzeko, ikusteko, baina gero ez ditugu akonpainamenduak egiten. Eta horrek ekartzen dagoena da zaurgarritasuna. Zergatik zen, eta zuri eskatzen baldin badizute, une orotan zure buruari buruz hitze ikustea zer gertatzen da, zergatik nina, zer motatako identitatea deko zendako orientazioa, zer suposatzen da emakume beltza izatea edo emakume txuria izatea, baina gero zer motatako akonpainamenduak ditugu eta orduan ateratzen da osasun mentala. Eta gainera ipineko nituzke mundu digitala. Eta mundu digitala, nera behi eragiten gaigen guztia da, gain informazio asko. Eta gainera zer gertatzen da, eta horrek oso ondo egiten dagoena mundu digitala da polarizazioa. Zergatik zen, eta zuk untuimentzen aldozu eduki bat, algoritmoak berak egingo dagoena da, zu eduki horren, ez da, dana, behin eta berriro ateratzea. Eta hor, sare horietan, mezu atzerako hienek eta matxistenek bere lekua aurkitu dute, baina zergatik ematen du zarata gehiago sartzen dutela, mezu feministek baino. Nik egiten dudan irakurketa nahiko positiboa da, zergaitik eta horrelako sare matxista eta misoginoa eragin egin dau, zeta mugimendu feministak egonkortu egin dalako asko, eta betez ere mundu digitalean. Orduan, zer gertatu egin da, orain dagoa dela momentu batean talka handia egin dagoela, eta beti nire erronka da mugimendu feministei buruz hitz egitea mundu digitalean. Zergaitik eta bestela badirudi manosfera dagoela hor, behin eta berriro lan egiten, eta gu ez gaudela hor. Manosfera erabiltzen duzut, baina jende asko ez du terminoa ezagutzen. Manosfera da, sare matxista bat. Eta sare matxista horretan sartzen dira talde ultraeskuinarrak, salto egin dira kustodia konpartidakoak, egin bro, mugimendu egintzelak batez ere dira mutil gazteak. Non, haiek egiten dutena da, saretze haien artean haien diskurtso eta erretroalimentatzea haien diskurtso violento eta misoginoa. Bereziki, zergatik eta daukate, haien sentsazioa da, feminismoak gizonen kontra juten dara. Eta zaretze matxista horrek oso bortitza da. Eta hemen dago desberdintasuna. Feminismoak ez dira bortitzak. Berdintasuna eragiten dagoelako. Baina matxismoa, bortitza eta indarkeria eragiten dago. Orduan, zu hor egotea. Ja ez gaude hitz egiten ez da mugimendu bezala. Emakume gisa bezala, pertsona gisa bezala, eta horrelako indarkeriak, eta uneorotan diskurtsoa, violentzia, irainak jasotzea, mundu digitalan gertatzen da, baina horatzean dagoena da pertsona, emozio eta gorputza, eta sostengatzea, eta erresistentea izatea, niretzako ausardia pura da. Ni feminista gisa moduan, eta gainera bertan irakasten dudana, ikertzen dudana, ni ez naz, eta horrela esan behar dut, ikusten naiz nahiko zaurgarri bertan egoteko. Mundu digitalean egoteko eta honi buruz hitz egiteko. Are gaio egozta, elkarrizketa bera hau egiteko, pentsaten eban nire etzean, zer eragiten dau, ni hemen ipuntzea nire gorputza eta ni nahiko gero oso pribatizatuta dekot nire sareak, eta babesten dut nire burua. Konponbidea sareetatik ere etorri daiteke? Bai, eta saretuak egon behar gara bertan. Bai, eta hor dakogun baita ere feminismoetan daukagun erronka da, izan degula oso gorakada handi bat, baina gorakada horretan, gero zeintzuk izan diren gure oihartzunak, gure erronkak, hor
pixka bat zabaldu egin gara, ez da, eta batzuk tentsioak gertatu egin dira, baita ere feminismo mugimenduen artean. Eta egin behar deguna, eta hori oso argi dekot, misoginaren kontra juteko eta misogina digital honen eta zaretuanen kontra egon behar da, elkarrekin egon bar garela. Bestela, bakoitza ez da, bere erronka konkretu batetatik lan egiten baldin bada, oso zaila izango da. Oso zaila izango da, orduan zaretuak egon bar gara. Eta bai, eta agresio sexualak jarraitzea salatzen, Cristina Fallara horrelako, ez da, plataforma digital bat izten dietenean edo bera nahi diotenean mututzea, berarekin akonpainamenduak egitea, eta erronka garrantzitu bada jarraitzea akonpainamenduak egiten, ez ustea bakarrik bertan edo ausartak direnei.